Kaixo, bideo honetan Aiten Lartxundirekin gaude, Medikuntza Fakultateko irakaslea eta Biodonostia Institutuko Ingurumen Epidemiologia eta Haurren Garapeneko ikerketa taldekoa da. Eta gu, Maite Blanka, Aizea Velazquez eta Nede Miguel gara. Kaixo. Zerk eraman zaizu zientzialaria izatea? Bueno, nik karrera egin nuenean Gironan ikasi nuen, bai, Unibertsitatea Gironara joan nintzen, ingurumen zientziak ikasi dituen bertan, eta lehenengo mailan jada ikusten duen, karrera hortan ez zela ikusten ezerrez osasuna bezik eta ingurumena zela gaia. Bai, alegia, itsasoa, meteorologia ikuspegitikan, aire kutsadura ikuspegia, ikusten genuen, baina beti kalteak naturan, baina ez kalteak osasunean. Eta, bueno, nik berriz buruan daukan, arnasten duguna ondo egiten digu, jaten duguna ondo egiten digu, eta orduan, bueno, nire kuriositate hori sortu zitzaidan, jakin nahi hori, bai, nondik zetorren eta ze eragin zaukan, ea posible zen ere, kuantifikatu, ez da. Eta justu kasualidadez, irakasle batek, galetu zidan, zer gustatuko litzaizuke egitea, eta nik esan dion, aire kutsadura nola egiten duen osasunean, hola esan dion. Eta berak esaten, mira, irakasle bat ezagutzen dut, oso ikerlari ona dena, epidemiologoa bera, eta jarriko zaitutaren dut. Eta lehenengo mailatekan jasi ditzen berarekin lan egiten. Eta orain zer ikertzen aizea edo... Mira, nik oraintxe bertan beste ikerlari batekin, talde baten ematen dugu, ikerketa talde bat. Eta bi lerro garrantzitsu dute. Bat, bizi garen lekuaren arabera nola eragiten dugun osasunean, eta horrekin lotuta proiektu baten ematen dut. Eta bestetik, sustantzi kimikoak, alegia odolean ditugun sustantziak, toksikoak, edo txizan ditugunak, azkazalean edo zelagin biologikoetan ditugun toksiko horiek nola eragiten duten osasunean. Hortan bi ikerketa lerro potentoiek toksikoen inguruan adibidez, orain ere gara erreklutatzen alegia jendeari animatzen, 19 urte bitarteko jendei, parte hartzeko proiektu bat dela europearra, non gure helburua da toksikoei jakin, Euskal Herri mailan zenbateko mailetan daude, bai, zen maila ditugun, eta horrekin lotu zeiturri. Alegia, zerk egiten du pertsona batek maila altuago izatea beste batekin konparatuz. Eta hortaz gain, ze arrisku gehiago dauka osasunean edo gutxiago dauka. Eta hori da, beste lerroa. Horretarako, ikerketa talde honetan jende asko daukagu lanean. Daukagu bai matematikaria, estatistikoa, daukagu biologoa, biokimika eginduna, neuropsikologoa, alegia esparru desberdinetako toksikologia, ingurumen toksikologian ere adituak direnak, esparru desberdinetako jendeak aurrera eramateko. Eta ze konklusioa dela ez dute? Bat da, talde mailan, alegia ikerketa aurrera eramateko, ingurumen epidemiologia egiten duenanek, talde bat da. Alegia, zientzia ezin du aurrera egin, ezin dugu evidentzia sortu, ez baditugu aditu desberdinak elkarlan bat egiten. Eta hori ez da erresa, zenik ikasi bat ingurumen zientziak eta beste ikasi bat mediku, bakoitza bere hizkuntza dauka, oso desberdina, bai? Eta nik lortu berdet, berak nire hizkuntza ulertzea, eta nik bere hizkuntza, bai? Eta horrekin lortu, benetako evidentzia hon bat sortzen. Beraz, ikasi dudana da, evidentzia guztia asko daukagu, bai? Eta ez ditakeatzeko zehazten bakoitzarena, baina bai ikasi dudala, oso garrantzitsua dela hizkuntza zientzian, homogeneoa lortzea bien arteko, errespetuz ikasi bestearen zientzian, edo jakituria, aurrera eramateko. Beraz, oinarrizkoa da talde maila. Azkenean Aitenak esan duen bezala, bizi garen lekuak eragina du gure osasunean. Berak lortu behar duena da, hiritar bakoitzak bizi den gunearen arabera estresa sortarazten dituen faktore gutxien izatea. Eta estresa sortarazten dutenak dira, aire kutsadura, zaratak, haiek saihesteko modu bat garraio publikoa erabiltzea da adibidez.